Gaur urtebete da Pablo González euskal kazetaria preso sartu zutela Poloniako barne segurtasuneko agentziak Errusiarentzat espioitza jarduerak egitea leporatuta. Amnistia Internazionalak Poloniako fiskaltza nagusiari eskatu dio González epaiketa egin arte aske uzteko. Hasierako atxiloketa 3 hilabetekoa luzatzen joan da eta pasatu den otsailaren 15ean auzitegiak maiatzaren 24 arte mantendu zuen atxilotze agindua. Gonzálezek bere abokatuarekin harreman arrunta izan dezakeen arren eta Espainiako kontsulak Polonian bisitatu duen arren ez zuen ofiziozko abokatuaren laguntzarik izan atxilotu eta 16 egunera arte. Arreta hori bereziki garrantzitsua da behar bezalako bermeak izango dituen prozesu bat burutzeko giza eskubideen aldeko erakundeak deitoratu zuenez. Pablo González kazetaria Polonian atxilotu zutenetik urtebetera, haren aldeko adierazpena sinatu dute Eusko Legebiltzarreko talde gehienek, PP, Ciudadanos eta Vox. Ez beste guztiek kezka adierazi dute kazetariaren egoerarekin eta haren atxiloaldia luzatu izana salatu dute. Gabon, martxoaren 3ko sarraskiaren 47. urteurrena ura oroitzeko zentroaren inguruko eztabaidak markatu du. Hala adierazi du Martxoak 3 elkarteak ere aste honetako ekitaldien berri emateko oharrean. Elkarteak azaldu du oroimenezko zentroaren proiektua bidera ezina dela biktimen parte hartze eraginkorrik gabe eta gehitu du gertutik erreparatuko dietela hurrengo urratsei. Parte hartzeko bermeekin eta erabakitzeko ahalmenarekin aurrera egitea. Martxoak 3ren memorialaren diseinua parte hartzea ezinbestekoa da, biktimen parte hartzeka ezinbestekoa da. Helburu horiek herri mugimenduari esker lortu dira eta erakundeek emandako biraketak argi uzten du proiektua bidera ezina dela Martxoak 3 elkartearen eta memoria gararen protagonismo eta onieritzirik gabe. Orain, akordioak errespetatuz aurrera egitea tokatzen zaie erakundei eta haien borondate politikoaren mende dago. Zabaiako espetxean preso zegoen 22 urteko gizonezko bat hilda bingen zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak jakinarazi duenez. Jaurlaritzaren arabera gaztea hilda aurkitu dute kartzelako funtzionarioek. Gaur medikuei abisua eman dieten arren ezin izan dute zer egin. Gizonezkoa 2008ko irailetik zegoen preso eta ez zegoen suizidioaren prebentziorako programan. Hildako pertsona hau ez zegoen suizidioak prebenitzeko protokoloaren barruan, ez zelako erabaki hori aktibatuko zuen daturik edo zantzurik aurkitu. Guardiako epaitegiak ere egin beharreko pauso guztiak eta auzipean geratu da beraz. Eta espetxeak bere aldetik ikerketa justizia zuzendaritzak informazio espedientia zegoeneko du, gertekariak zehazteko eta aztertzeko. Eta Nafarroan Ezkabako San Cristobal gotorlekuan memoria gune bilakatzeko lantaldea osatu berri dute Nafarroako gobernuak eta gobernu zentralak. Sandra Urra. Nafarroako gobernuak eta gobernu zentralak Ezkabako San Cristobal gotorlekua memoriagune bilakatzeko lantaldea osatu berri du. Hala iragarri zuten Maria Txibite lehendakariak eta Memoria Demokratikoko ministroa den Felix Bolañosek duela gutxi Nafarroan egin zuten bisitaldian. Atzo arratsaldean behingoz osatu zuten lantalde hau eta azken finean Memoria Demokratikoko legea bermatzeko helburu nagusia du honek. Bide horretan ere Ana Oio kontseilaria erratzun egonda eta bertan Hormigoizko mugak proiektuaren barnean dagoen bunkerra bisitatu du. Behin berriro ere oroimen historikoa lantzeko konpromezua berretsi du. Gaude memoriaren papera erreibindikatzen, pentsatzen dugu memoriaren papera oso nabarmendua da, gizarte demokratikoagoa eta justuagoa eraikitzeko eta horren ondoren halako lekuak hori borrokatzen dira, halako hori erreibindikatzen du memoriaren papera eta ona ekartzen dugu ere memoriaren eskolaren kideak eta hortik hori zer nabarmendu nahi dugu, memoria ez da iraganeko gauza baizik eta etorkizunoka.
Osakidetzako garbitzaileek astebeteko greba abiatu dute, 5 urte daramatzatelako hitzarmena berritu gabe eta adierazi dute negoziazioa erabat blokeatuta dagoela. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazioa printzipioan oinarrituta. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei zaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana Elak kritikatu du Labek Osalan eta Nafarroako Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki izana. 2022an 71 pertsona hil ziren lanean eta 2500 lagun lan gaixotasunengatik. Elaren arabera bestalde, Elak salatu duenez, Labek Osalan eta Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki du. Hala, Elaren esanetan, Labek bertan bera utzi du lan istripuei eman beharreko erantzun bateratua. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Behatzen genuelako, organo horietan ez zegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Eguraldiari dagokionez, Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du. Gaur batez ere Arabako Lautadan eta Nafarroan mendebaldean bota du elurra. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak asteazkeneko 9 arte luzatu du elurragatik ezarritako abisu horia. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Ongietorriak gaueko albistegira. Ikusten dugu egunotan, elurra eta hotza bueltan dira Euskal Herrian. Asko hoztu da giroa eta elurra Euskal Herriko zenbait lekutan agertu da. Kostaldetik gertu dauden batzuetan ere bai. Edonola ere ez du leku guztietan zuritu eta Bizkaiko eta Gipuzkoako eta Lapurdiko zenbait tokitan elurra ikusgai izan bada ere, batez ere Araban eta Nafarroan utzi du arrastorik handiena. Eguraldiari buruz hitz egiteko, AMTko Peio Oria daukagu pantailaren bestaldean. Gabon? Kaixo, Gabon, arratsaldeon. Ikusi dugu, ez? Elurra bota du batez ere Araban eta Nafarroan esan dugun bezala. Elur gehiago botako du edo zer nolako prezipitazioak izango dira aurrerantzean? Datozen bi goizaldetan, gaur gauetik biharko lehenengo orduak arte eta ostegunaren lehenengo partean elur gehiago botatzeko aukera daude, batez ere ikusi dugun bezala Araban eta Nafarroako mendebaldeko lekutan, Sakanan, Leitzaranean,
Hori bai, ematearen kasuan printzipioz elur kopuruak edo kantitateak oso txikiak izanen dira eta, bueno, atzo adibidez hemen Lizarraldean ikusitakorik ez dugu espero. Ikusi dugu baita ere kostaldean elurra bota duela. Zein da egoera bertan? Bueno, hemen Nafarroan eta kostaldean ere ikusi dugu nola gaur eta atzo azken urtetako egun hotzenetarikoak izan direla, temperaturak 0 gradu inguru egunaren parte gehienean eta balio maksimoak oso motzak geratuta eta, bueno, izotzak oso era orokortuan eman ziren, kostaldean ere bai, hau ez da hain normala, azkenean, bueno, aire masa hotzaren eraginpean geratu dira eskualde guztiak. Abisu horia dago bihar arte behintzat elurragatik, temperaturen aldetik aldaketa handiak egongo aldira? Bai, bueno, temperatura pixkanaka gora joanen da, Nafarroan, Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Bihar ez dugu hainbeste nabarituko, baina batez ere ostegunean eta hurrengo egunetan, bai, egun batetik bestera edo hurrengora nabarituko dugu nola temperaturak igoko den. Azken egunotan ere Juliet denboraldiari buruz hitz egin dugu, temperatura hotzak adibidez oso bereziki Balear uharteetan oso esanguratsuak izan dira eta kalteak ere eragin ditu. Zer espero dugu aurrerantzean? Bai, bueno, Juliet ez da kantauriko borraska ohiko bat, baizik eta aire masa oso hotza, Artikotik etorrita edo kontinentearen iparraldetik gure erkidegotara ailegatu eginda. Bere kokapenaren arabera, eragiten ditu efektu gehiago leku batean edo bestean, atzo okerrena tokatu zaigun guri edo penintsulako iparraldeari, eta gaur borraskaren erdigunea Mediterraneora behin mugituta, ikusi dugu nola metro bateko elur lodiera pilatu dela Mallorcako hainbat mendilekutan. Printzipioz, egoera hor, hobetu eginen da hurrengo egunetan. Tira, espero dugu hurrengo egunotan behintzat eskularruak alde batera uzteko aukera izango dugula. Mila esker Pello gurekin egoteagatik. Zuei, hurrengo arte. Eta bestelako albisteekin jarraituko dugu orain, izan ere gaur urtebete da Pablo González, euskal kazetaria, preso sartu zutela. Poloniako barne segurtasuneko agentziak Errusiarentzat espioitza jarduerak egitea leporatuta. Amnistia Internazionalak Poloniako fiskaltza nagusiari eskatu dio, González epaiketa egin arte aski uzteko, hasierako atxiloketa 3 hilabetekoa luzatzen joan da, eta pasaden otsailaren 15ean auzitegiak maiatzaren 24 arte mantendu zuen atxilotze agindua. Hasieran izen zan pelikula bat emodukue, zenein bizitie, furgoneta 8 lagun, sinestu bezaitxeko. Espetxe aldizeke luzetuti dagokizonez, ez dakit beran legediz urratuten da bien edo ez, baina inkomunikazio hori dagokizonez, bai. Poloniak Europar Batasuneko funtsesko eskubidien karte sinatuteko eta horren arabera familiz zuzenien komunikateko eskubideko edo zein presaudeko moduen, edo kibileke, beran konfidentzazko abogaueaz lehenengo egunetik egoteko eskubide eukibiko leke eta esteko, eta nire espantziera hainbetarinen emintxie epaiketarako data bat, eta epaiketa horretan argitzutie zer dauen, zer ez dauen, eta aske geratuti. Pablo González, kazetaria Polonian atxilotu zutenetik urtebetera, haren aldeko adierazpena sinatu dute Eusko Legebiltzarreko talde gehienek, PP, Ciudadanos eta Voxek ez beste guztiek kezka adierazi dute kazetariaren egoerarekin.
egoera hau jasanezina da. Kontutan hartuta, Europar Batasuneko estatu baten gertatzen ari dela, eta Pablok jasotzen dituen trataerak eta pairatzen duen egoera ez dela batere duina. Uste dugu beharrezkoa izango litzatekeela albait arinen egoera hau bukatzea, berari dagokion epaiketa justu bat edukitzeko eskubidea bermatzea. Asier Blas, zientzia politiketan doktorea eta EHUko irakaslea elkarrizketatu dugu gurean gaur magazinean. Azpimarratu du Pablo González kazetariak urtebete egin duela preso Polonian eta nabarmendu du denbora tarte hori ia isolatuta daramala. Hori horrela salatu du Pablo Gonzálezen atxiloaldian Europar Batasuneko oinarrizko karta urratu egin dela gutxienez 18 artikulutan. Urtebete preso dagoela eta gainera urtebete isolatua edo ia isolatua dagoela. Kontutan izan behar dugu, Pablo González atxilotua izan zala orain dela urtebete, hain zuzen ere, eta egon zan zenbait hilabete isolatua. Harremanik gabe bere familiarekin, harremanik gabe bere konfiantzazko abokatuarekin, eta gerora orain ere isolatua dago. 23 ordu ematen ditu bere kalabozoan, ordu bete dauka patiorako, patio txiki batetan, eta bakarrik dago, zakarremanik beste presoekin, eta familiaren bisita bakarra izan du, besterik ez. Bere bikotearen bisita, ezin ditu deiak egin baitz egiteko bere semeekin, edo bideo deiak ez ezer, eta alde horretatik, praktikan ia isolatua dagoela esan genezake. Gaiz aldatuta Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba hasi dute martxoaren 5-era LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazioa printzipioan oinarrituta. Osakidetzako garbitzaile azpikontratatuak greban dauden. Astelenean astabeteko lanuztea abiatu zuten beharginen lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea eskatzeko. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan hitzarmenbarik eta enpresarekin hainbat bilera egin arren, negoziazioa blokeatuta dagoela ohartarazi dute. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. Osakidetzako zuzendaritzari erantzukizuna eskatzen diote. 2 urte daramatzatelako bilerak eskatzen gatazkan bitartekari izateko, baina ez dute erantzunik jaso. Egoera horrela, astebeteko greba biatu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Osakidetzako azpikontratutako langileek. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta. Badalen egunean, Gurutzetako ospitalean istiluak egon ziren labek jakitera eman duenez. Sindikatuak salatu duenez, 2 langile atxilotu eta beste 4 identifikatu zituzten. Gainera, grebalari bat ospitaleko larrialdetara eraman behar izan zuten. Edonola ere, protestekin jarraituko dutela iragarri dute. Eta Nafarroan grebara deitu ditu usatzek, osasunbideko 4.000 erizain eta fisioterapeuta, osasun etxeen eta ospitaleen aurrean egindako kontzentrazioetan lankar gandietatik eta lan baldintzetatik nazkatuta daudela adierazi dute. Sindikatuaren arabera,
Ebakuntzagelaren bat gelditu eginda grebaren ondorioz, baina oraingoz ez daukate datu ofizialik. Nafarroako gobernuaren arabera, goizeko txandan jarraipena 5,5%koa izan da. Eta Bizkaiko etxez etxeko laguntza sektoreak greba eguna izan du berriro labek deituta. Sektoreko langileek 7 urte baino gehiago daramatzate lan hitzarmena berritu gabe eta negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute patronalak 3,6ko soldata igoera proposatu du, baina beharginentzat ez da nahikoa. Egoera horrela, martxoaren 8an berriro lanuztea egingo dute. Gatazka nahiko blokatuta dago, patronalaren partez ez dago ezer, mailan jartzen dutena oso urrun dago gure alderkepenetik, eta momentu honetan nahiko blokeatuta eta ardura gu jartzen dugu ardura patronalaren gainean, baina bai udaletxetik instituzio publikoetan gainean. Hau da, azken finean, zerbitzu publiko egiten duten langileagoak, zerbitzu publiko baino ez da. Eta momentu honetan ez dago deialdirik patronalaren partetik. Interpelatu dugu udaletxeari, baina momentu honetan instituzioen partetik, administrazioen partetik ez daukago erantzunik. Patronalak momentu honetan jasotzen dute 20 eta 23 artean igoera, eta bueno, diru hori, jaso duten diru hori haien boltsikoa geratu da, langileagoek daramate iaia 8 urte soldata izoztuta. Eta Nafarroan haur eskoletan ratioak jaisteko eskaria atera du berriz ere kalera 03 plataformak. Nafarroako 59 haurreskola publikoetako langile eta familiak bildu dira asteburuan Nafarroako gobernuari ratio jaitsiera exigitzeko eta 03 zikloak jasaten jarraitzen duen prekaritatea salatzeko. Gaurko elkarretaratzea plataformak dituen helburuak berriro aldarrikatzera datoz, ez? Nolabait, iaz hasi ginuen borroka honetan soldata hitz egiten genuen eta ratioen jaitsieraren beharraz, eta nolabait soldata humilaziotik atera garen arren, ez dago inon jasoa nola eguneratu behar diren soldata taula horiek, ez dago inon jasoa aintzinokotasuna, ez dela kobratzen Nafarroako erdian baino gehiago, eta ikusten dugu hor konpromiso politikoa behar dela soldaten asunto hau gauzatu alizateko, edo duintzeko. Eta aldi berean ratioen jaitsiera, badago akordio politiko bat gobernua eta EH Bildu Nafarroaren artean jasotzen duena Europako ratioetarantz aurrera pausuak eman behar direla, baina ez dago inolako egutegiratzerik gai honekin. Hortaz, bestetan bezala, hau 5. akordioa da, aurreko lauetan ere hau jasotzen zen, eta ikusten ari gara baliteke bertan bera gelditzea hau ere, indargabetuta gelditzea aldarrikapen hau. Orduan, ezinbestean iruditzen zaigu garrantzitsua dela berriro kalean egotea, eta ari gehiago hauteskundeak gertu daudenean, haien programetan sar dezaten ratioaren jaitsieraren elementu hau, edo guretzako gakoa den puntu hau, aldarrikapen hau. Elak kritikatu du labek Osalan eta Nafarroako Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki izana. 2022an 71 pertsona hil ziren lanean eta 2500 lagun lan gaixotasunengatik elaren arabera. Bestalde, elak salatu duenez, labek Osalan eta Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki du.
Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Behatzen genuelako, organo horietan etzegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Behatzen dugulako, gaskoz gehiago baldintzatzen dela, kalean langileekin, organo horietan, mahai baten inguruan eserita baino. Eta hori da bertan bera geratuko dena, eta hemendik aurrera, elak bere aldetik eta labek ikusiko guztelan, baina erantzunak alde bakarrez hartu beharko ditugu. Eta organoetara bueltatzeak, ondorio praktiko argi badu, eta orokorrean ela eta laben arteko elkarlana zaildu egiten dela, eta Comisiones Obreras eta UGT-rekin izan dezaketena erraztu. Eta guretzat gai oso sentiberak diren gai batzu elkarrekin landu nahi izan ditugu eta zaindu ditugu. Eta hau ere galtzeak asko zailtzen du etorkizunean elkarlanean aritu alizatea. Eusko Jaurlaritzak, Eudelek, 3 hiriburuetako erakundek eta emakundek elkarrekin aurkeztu dute aurtengo martxoak 8irako kanpaina. Elkarrekin lan egin dute aurtengo kanpaina aurrera eramateko. Emakumeak gora lelopean webune bat sortu dute. Gisa ezin dugu beste aldera begiratzen jarraitu. Egiturazko aldaketak behar ditugu emakumeok lidergo posizioetara heltzeko ditugun zailtasunekin amaitzeko. Erabakiak hartzen diren lekuetan emakume gehiago behar ditu. Eta berdintasunez iristeko aukera izan behar dugu. Horretarako gure ahalmen guztia berdintasunean garatzeko aukera emango digun gizarte bat eraiki behar dugu. Emakumeak gora egiteko aurkitzen dituzten oztopoak gainditu behar ditugula aldarrikatzen du kanpaina honek. Baina honekin batera baita ere pedagogia pixka bat ere egin nahi izan dugu. Nolabait ez genuen geratu nahi lelo batean bakarrik. Horregatik, kanpaina honi gehitu zaio webgune berezi bat emakumeak gora.eus. Eta honetan saiatu gara azaltzen. Nolabait, zeintzuk diren emakumeek lidergo eta erabaki postuetara heltzeko dituzten zailtasunetako batzuk. Eta gai zaldatuta Europar Batasunean ia 57 milioi tona elikagai alferrik galtzen dira urtean. Bruselak neurriak hartu nahi ditu baserritik mahaira estrategiaren barruan. Horrela, kontsumitzaileen artean elikagaiak alferrik galtzea ekidin nahi da eta 2030 baino lehen oraingo zifrak erdira murrizteko helburua dute. Udane Arbeok azalduko digu. Ia 57 milioi tona elikagai alferri galdu ziren Europar Batasunean 2020an, eta kopuru horiei aurre egiteko neurri sorta bat proposatu Bruselak baserritik mahaira estrategiaren barruan. Europako estatistika bulegoaren azken datuek erakusten dutenez, Europar Batasunean ekoizten diren elikagaien 110 inguru bidean galtzen dira, bai banaketan, bai jatetxe zerbitzuetan, bai etxeetan. Europar Batasuneko herritar bakoitzak 127 kilo janari eta edari galdu zituen 2020an. Hau da, 57 milioi tona, galtze hori 130 milioi euro inguru lirateke. Kontsumitu ez ziren 127 kilo horietatik 70 kilo etxean galdu ziren. 23 kilo elikagai eta edarien fabrikazioan, 14 kilo ekoizpen primarioan, 12 kilo jatetxetan eta elikadura zerbitzuetan eta 9 kilo banaketan. Alemanian galdu ziren alferrik elikagai gehien 2020an, 10,9 milioi tona guztira, eta Luxemburgon gutxien, 92.600 tona inguru.
Ildo horretan Bruselak neurriak hartu ditu baserritik mahaira estrategiaren barruan. Horrela kontsumitzaien artean elikagaiak alferrik galtzea ekidin nahi da. Eta 2030 baino lehen, oraingo zifrak erdira murrizteko helburua dute. Eta elikadura kate osoan zer galera gutxitu. Bestalde ere bada zer hobetu, honako hauek identifikatu dituzte. Erakunde publiko eta pribatuen arteko lankidetza areagotzeko beharra, kontsumitzaien eta enpresen ohiturak aldatzea, produktu galkorretan elikagaien segurtasuna mantentzea eta aldi berean erabilera bakarreko plastikoa murriztea, hondakinei aurre egiten zaien bitartean. Ukrainiako gerra hasi zenetik urtebetera, Olatz Lina Azizoro Txernobil elkarteko kidea izan dugu gurekin. Beren urte hauetako guztietako lana, Ukrainiako landa eremuan bizi diren aurrentzako harrera familiak aurkitzea izan da, baina gerra hasi zenetik familientzako harrera eskaintzen aritu dira. Bizkaiko Galdakaoko voluntario talde baten taldearen bidez, egia esan antolatu ziren bidaiak eta ekarri zituzten honea aurre eta beraien familia asko eta asko. Harrezkero bereiekin lanean badira familia batzuk eta hor batzuk ez dutela etortzerik nahi, eta orduan beraien nahia errespetatu behar da, baina bai kontaktuan jarraitzen dugu, jakiak eramaten dizkiegu, baita ere laguntza humanitorera ere zabaldu duguan inguru horretan. Euskal Herria bizirik ekimena sortu dute landa eremuaren defentsan. Maiatzaren 20an manifestazioa deitu du Euskal Herria bizirikek Gasteizen. Egin nahi diren trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta horiei dagozkien banaketa lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak ingurunearentzat arriskutsuak direla iritzita. Euskal Herria bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko, energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkien banaketa lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan dauden proiektuak edo laster gauzatzekoak direlako. Euskal Herria bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuko ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere. Testu inguru horretan maiatzaren 20an manifestazioa egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori ala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Ildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute. Energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika. Pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera, erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira, eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Bestalde, zaintza sektorearekin lotutako hainbat elkartek zaintza demokratizatu plataforma eratu dute eta horri buruz hitz egin dugu gaurkoan Santi Ugarterekin. Ugartek azpimarratu du datozen urteetan zaintzarekin lotutako arazoak areagotu egingo direla, biztanleriaren zahartzea esaterako eta ez dutela alderdien eskutik hori aurre egiteko baldintzarik ikusten. Guk langileok eta soldata batetik dependitzen eta pentsio batetik dependitzen duenak garbi daukau gure eskubideak bermatu egin behar dela, legea egon behar dula, jakinen behar dula garbi zein dian gure eskubideak, eta orain ez dakio, orain erabakitzen du, jakiten dugu, aldundi bakoitzak ze erabakitzen duen urrengo urteako, eta urrengo hasi izango da ez dakio,
Ez dago debaterik, ez dago demokrazirik. Martxoak 3 elkarteak memoriagunea sortzeko erakundek emandako azken aurrera pausoa ospatu egin du. Elkarteak prentsaurrekoa eskaini du goizonetan gunearen egoera zein den azaltzeko batetik eta sarraskiaren 47. urteurrenean egingo diren ekintzak aurkezteko bestetik. Hain zuzen ere, ostiralean 47 urte beteko dira Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituenetik Gasteizen eta urtemuga oroitzeko ekitaldi eta mobilizazio andana izango da Arabako hiriburuan. Aurten 1976ko martxoaren 3ko sarraskiaren 47. urteurrena izango da eta gehiengo sindikalak manifestazioa bizi baldintzen zuntziketaren aurka etorkizuna bermatzeko oraina borrokatzen lelopean antolatu du. ELA, LAB, Steilas eta ESK sindikatuek agerraldia egin dute martxoak 3 gunean Zaramagan. Ostiral honetan Gasteizko sarraskiaren 47. urteurrenaren baitan antolatu dituzten ekintzak aurkeztu dituzte. Martxoaren 3an arratsaldeko 6etan omenaldia egingo diete 1916an Gasteizen hildako langileei. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, José Castillo eta Bienvenido Pereda, baita Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago hildako langilei ere, Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton. 1976an fabriketan ez ezik poltsak utzi zituzten emakumeen aldarrikapenak gogora ekarri dituzte gaurko egoerarekin parekatzeko. Sindikatuek azaldu dutenez bizitzaren garestitzearen aurrean mobilizazioak eta borrokak antolatzen ari dira lantokietan eta kaleetan langile klasearen erosteko ahalmena defendatzeko. Horrekin batera sistema publikoaren alde egiten ari diren mobilizazio ugariak eta pentsiodunen mugimenduaren borroka goratu dituzte. Kalera aterako gara, bizi baldintzen zuntziketearen aurka, luchando el presente para asegurar el futuro lelopean. 57 urte geroago, klase konsentziak ulerten hasten ditu, batzarrak eta herri mugimenduak antolatzeko arrazoi berberak indarrean jarraitzen dutela gaur egun ere. Kontsentzia horrek, berak gogorazten digu langileari ez dituela ezer oparitu, eta lortu dugun guztia antolakuntzari eta borrokaria esker lortu dugula. Sindikatuen esanetan osasunaren kalitateak, zaintzak, pentsioek eta hezkuntzak ongizate maila islatzen dute eta defendatzera deitu dituzte herritarrek. Hain zuzen ere, gai horren inguruan sakonago hitz egiteko, Martxoak 3 elkarteko kidea Lander Garzia daukagu pantailaren bestaldean. Gabon. Gabon, bai. Memoria gara ekimenak bat egin du, Martxoak 3 elkarteko asanbladak hartu duen erabakiekin. Zeintzuk dira zehazki memoriagunea abian jartzeko akordioaren oinarri horiek? Bai, oinarriak ez dira oso sendoak, baina bai lorpen bat bezala lortu dituguna. Izan ere, prozesua uneko luzea izaten ari da, eta gogoratu behar da, memoria gara ekimenak eta Martxoak 3 elkartea ondoren bultzatu zutela ideia hau, ez? Eta egia esan, 2 urte luze izan dira, hasi ginenetik erakundeekin negoziatzen, eta azken momentura arte, neko korapiltsua izan da prozesu guztia, ezta? Eta orain behingoz, bi lorpen izan ditugu, eta oinarri hoiekin babian jarriko da prozesua. Bata da, norabide aldaketa bat lortu egin dugula, erakundeen partetik, hasieran planteatzen zuten eskeman
ez zegoelako bermatuta eragile sozialen partaidetza eraginkorra prozesuan, eta lortu dugu hitzarmen baten bitartez hori bermatzea. Hau da, nola Martxoak Kirol Elkartea adibidez, zenolako partaidetza mota eta beste metodologiarekin lagunduko du diseinuan, edukietan, eta irekitzen denetik aurrera, agendan, eta bar. Hori hitzez nolabait badugu, orain sinatu digute berme bat, ikusi beharko da betetzen den ala ez. Izan ere, mesfidantza asko sortu dira azken 2 urtetan, eta, hala ere, lorpen bat bezala lortzen dugu, esandakoa, norabide aldaketa hori egon delako, hasierako erakundeek planteatzen zutenaren hasierako eskemarekin, eta printzipioz berme sinatu bat dugulako, baina ikusiko da ea betetzen den ala ez. Esan duzue baita ere, ez da, negoziazio fasea horrela itxitzat ematen duzuela, biktimen parte hartzea ere ezinbestekoa da, baina orain erakundeen borondate politikoaren esku dago aurrera eramatea guzti hau, ez da? Bai, gogoratu behar da, gehiengo osoa dutenez, bai PNV eta PSOEk fundazioan sartu diren 3 erakundeetan, hau da, Gasteizko Udalan, Eusko Jaurlaritzan eta Arabako Foru Aldundian, bazegoen aukera aritmetikak eman digu aukera bat, hobe esan da, Gasteizko Udalan gehiengo osoa ez dutenez, negoziatu behar izan dute estatutuen onarpena gainontzeko udal taldeekin. Eta horregatik, airekizitzaigun aukera bat urtarrilaren 13an. Hori gogoratu behar da, porque hasiera batean estatutuak onartu nahi zituzten gure ekarpenik egin gabe. Hori korapilo bat izan da, eta bazegoen beste korapilo bat gure partaidetza nola bermatu zen metodologiarekin eta hitzarmen bat adostu genuen 2021 batean, eta inkluso egon zen Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuetan, 2022ko aurrekontuetan, baina ez zen gauzatu. Eta gero desagertu egin zen aurtengo aurrekontuetatik, eta orain negoziaketa horretan lortu dugu berreskuratzea. Baina gogoratu behar da ere bai, gure asanbladak onarpen eman behar zioenean aurre akordio horri aldatu zigutela dokumentua. Orduan, azkenean lortu dugu aurreko ostiralean sinadura bat nun agertzen den beteko dutela adostutakoa, baina eta horrekin aurrera egitea erabaki genuen, zen ere Memoria Gara eta Martxoak Kirol Elkarteak proiektu honen bultzatzaileak dira eta nahi dugu proiektua aurrera joatea, baina ez edozein modutan eta beti ere gure partaidetza bermatuz, eta horien arte mesfidantza asko sortu dira zentzu horretan. Esan dugu baita ere, datorren ostiralean 57 urte beteko direla, poliziak Gasteizko Zaramaga auzoan 5 lagun hil zituztela eta beste 100 zauritu zituztela. Zeintzuk izango dira ekintzarik esanguratsuenak? Esanguratsuena, ez bere gabe, martxoaren 3an bertan arratsaldean egingo den omenaldia, arratsaldeko 6etan, LAB, Steilas, SK sindikatuek eta Martxoak Kirol Elkarteak deituta, eta hortik abiatuko da manifestazio bat 7:30 Gasteizko erdiguraino. Eta bertan, aurreratu dezakegu ere bai, manifestazio bukaeran, ohiko eta eduki sindikatuek adostu duten edukietaz aparte, kanta berri bat aurkeztuko dela, Miren Arbaiza maiz kantariak egin duena, eta abestuko du ekitaldi, manifestazioa amaitzen denean. Eta horretaz aparte, aurreko egunetan, bai bihar eta etzi baitugu dokumental batzuen aurkezpenak, gure webgunean ikusi daitezke hori pizkat giroa berotzeko ekitaliak, eta baita ere, larun batean, Errekaleor auzo askean izango da memoria jardunaldi bat, eta bertan Martxoak Kirol Elkarteak ere parte hartuko du. Esan dugu dagoeneko Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak ere eta Arabako Foru Aldundiak gaur onartu dutela fundazioko kide izatea, baita haren estatutuak ere Gasteizko Udalak ostiralean
egingo du, eta Urtaranek ere gaur esan du estatuak barkamena eskatu behar lukela fundazioko kide izan nahi badu. Zer nolako irakurketa egiten duzu honen inguruan? Oso polemika artifiziala iruditzen zaigu ikamika hori PNV eta PSOEren artean, arrazoi ezberdinagatik. Lehenik eta behin, aipatu dugu nola elkarrekin gobernatzen dutela koalizioan, fundazioan sartuko diren 3 erakundeetan, Gasteizko Udalan, Eusko Jaurlaritzan eta Arabako Foru Aldundian. Bigarrenik, uste dute desbideratu nahi dutela orain mai gainean jarri izan nahi dugun arazoa eta korapiloa, hau da. 2 urte hauetan erakundeak eta Gasteizko Udala barne, Gorka Urtaranek zuzentzen duen erakundeak, oso tratu, incluso gaizki tratatuak sentitu izan dira biktimak erakundeen partetik prozesu honetan, eta zer nolako mesfidantzak sortu diren, eta zer nolako metodologia eza, eta azken momenturaino, eta dokumentu aldaketak, eta aktari gabeko bilerak, eta behin gauza bat, eta horrengoan beste bat esaten zizuten prozesu oso neketsua izan da, eta orain hori, behingoz, aurretik esan dudan bezala, Gasteizko Udalan dagoen aritmetika horrek aukera eman digu ekarpenak egiteko eta euren berme bat lortzeko 2021-etik izoztuta zegoen hitzarmena berreskuratzeko. Eta hori mai gainean jarri dugunean, ikamika hori sortu da, eta ere badaude gauza asko esan daitezke, Gasteizko Udalak beste erakunde bati etxeko lanak bidali baino lehen, baditu etxean ere gauzak egiteko, eta, zerrenda luzea izan daiteke, eta, Gasteizko Udala ere oso berandu heldu da martxoaren 3ko memoriara, ez? Orduan, uste dugu oso artifiziala dela polemika hau, eta importantea dela, martxoak 3 elkarteak gaur goizean adierazi duen bezala, proiektu hau bideragarria izateko biktimen partaidetza eraginkorra bermatzea. Balander, gertutik jarraituko ditugu orduan ematen dituzuen hurrengo pausuak. Mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei. Eta aurrera jarraituko dugu, izan ere Euskal Presoekiko Elkartasun Ekintzek plaza hartzen jarraitzen dute, eta horretan lasterbidean Euskal Presoen eskubideen aldeko lasterketak baditu eguna eta lekua ekainaren 3an egingo dute Amasa Bilabonan. Pausoa ekarri dezake, pausoa. Esan dugu lehenago ere, Asier Blas zientzia politiketan doktorea eta EHUko irakaslea elkarrizketatu dugu gurean gaur magazinean. Nazioarteko gaiekin jarraiki Blasek azpimarratu du Ukrainiako gerra programatutako gerra bat zela eta hori zuzenki lotu du NATOren azken urtetako hainbat jarrerarekin. Dudarik gabe, programatuta zegoen, aspalditik, eta gainez aspalditik aipatuta zegoen, Ukrainara iristen baldin bazan NATOren zabalkundea, hauxe gertatuko zela. Merkelek berak esan zuen 2008an, Bukaresteko NATOren goi bilera batetan. Esan zuen, Ukrainara iritsiko baldin bada NATO, jakin behar dugu gerrara guazela, baina ez Merkelek bakarrik. Kissingerrek, Berzinskik eta Amerikako estatu betetako politikari eta aholkulari askok aurretik esan zuten. Bidenek berak esan zuen, Baltikora iritsita ere, Baltikoko herrialdetara iritsitaren NATO, horrelako agerkari baten aurrean egongo ginatekela. Eta ez dira izan Baltiko herrialde, baina azkenean Ukraina izan da.
Eta kulturarlora salto, 40 minuturrok jaialdiaren antolatzaileak pozik agertu dira festivalak izandako erantzunarekin. Kontzertuetarako sarrera guztiak agortuta, 8.000 pertsona bildu ziren larun batean landako gunean. Bizirauteko nahikoa omen da eskutan daukaguna, baina izate zati txikia ote da askatasuna. 2023ko hasiera honetan 172 preso eta 25 erbesteratu eta deportatu gelditzen dira. Horietatik 17 larriki gaixo daude. 158 Euskal Herriko espetxeetan daude eta askoren egoerak egin du hobera. Baita haien zenide eta gertukoenak ere, baina salbuespen espetxe politika ez da bukatu. Euskal jendartearen implikazioa erabakigarria izan da urruntzea eta sakabanaketa amaitze aldera. Baina hemen jarraitzen du salbuespenak, injustiziak. Hemen gure inguruan lagunen, auzokoen, zenideen edo gure haragietan. Hemen bada oraindik. Eta zineman ostiralean estreinatu zen Irati eta lehen egunetik lortu du arrakasta Paul Urkijoren zuzendaritzaren bigarren filmak. Gehien ikusi den filma izan da Araba, Bizkai eta Gipuzkoako aretoetan. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten elemele paganoak. Bada aitzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxamandu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Zinemetan euskararen presentzia urria salatu dute behatokiak eta pantailak euskarazek. Pantailak euskaraz taldeak 2022an Hego Euskal Herriko zinema areto komertzialetan izandako estreinaldi kopurua aztertu du. Ateratako datuen arabera, euskarazko jatorrizko bertsioan euskarara bikoiztuta edo euskarara aspidatzita egin diren emanaldiak ez dira 100% iritsi. Bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du, Ibarte honi zaiteko. Hamazazpi urteren ostean, 2008ko abenduan itxi zituen ateak Durangoko Plateruena kafeantzokiak egoera ekonomikoak behartutako erabakia izan zen eraikina, udalaren esku geratu zen orduan, baina atea itxi bezain pronto abiatu zuten herriko hainbat kidek Plateruena eta gero zer dinamika, hausnarketa prozesu bat izan da horren emaitza.
Kultura aterpe izango da, lehenengo aldaketa kafe antzoki izatetik, kultura aterpe izatera pasatuko da. Piztu, postu eta pustu. Piztu argiak, postu bihotzak eta pustu deigun aterpe hau. Festa giroan joango dan ekitaldi txo bat izango da, kanpoko gonbidatu batzuk ekarriko ditugu, Nari edo Dei Barroso bezala, baina gero plaza potente bat izango da, bertako sortzaileak egoteko. Aitor Bizkarra egongo da, Peru Madalena eta Mikel Nuñez egongo die, Aroa Blankok parte hartuko du, Barratik kalerako neskak hemendik ibiliko die, musika eskolako ikaslean Bras Basabe bai egongo da, eta danekin nahi duguna da pizkatxo bat urte betetze egun bat. Esartzea proiektu berri horri. Hamaika telebista hotsa azpidatzi moduan ematen hasi da bere web orrian. Orai NLP teknologiak lagunarekin elkarlanean. Duela aste batzuk dago martxan eta frogatuta adimen artifiziala baliatuz, bideoetan esandako hitzak azpititulo bihurtuko dira hemendik aurrera hamaika.eus webunean. Adimen artifiziala oinarri, azpidatzi automatikoak eskuragarri jarri ditu Hamaika telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenun helburu bat, eta zen euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orai NLP teknologia etxearekin, Eloiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea. Eta hori, nire ustez, balio gehitu bada Hamaika telebistako ikusleitza. NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baita hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu Hamaikako lan prozesuetan, ezta? Orduan albiztiak edo edozein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko hietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako Hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu ahal izateko, kazetariek hilabete deixente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini ahal izateko azpidatzi automatiko hauek. Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren horientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzia izateko gaitasuna izatea. Hurrengo erronkak albiste zaratago elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere. Espero dut
topatzea berriak ere. Eta kiroletan, astelehen honetan, hasi da Woman Winter Series txapelketa intzindaria Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. Hurrengo astelehenean jokatuko da bigarren partida eta martxoaren 13an lehiatuko da final handia. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte.